teknologian eramaten dugu aurrera ikastolen elkartetik prestatutako unitate didaktikoak. Baina aurten izan dugu aukera Chatplanet martxan jartzeko, eta orduan astean ditugun 2 ordutatik ordu bat eskaintzen diogu Chatplaneteko programazio hau egiteari. Chatplanet proiektu orokor bada, Francisco Biko izeneko adimen artifizialean aditua den Malagako Unibertsitateko irakasle batek sortua da. Programa batean sortuta dago, Toolbox Akademi da. Horrekin landu nahi duguna da ikasleek ikas dezaten programatzen. Bertan ikasle bakoitza bere ikastolako zenbakia dauka eta pasahitza sartzen dira, eta bertan aurkitzen dute pantaila bat, nun eskerraldean agertzen den azkoinekin eta robotak agertzen dira, goiko partean eskatzen die problema baten antzera ze egin behar dute. Hori egiteko ondoko pantailan eta eskuinaldean agenduak idatzi behar dituzte, kasu honetan JavaScript hizkuntzan, hori da aurten berria sartu dena, eta horren bitartez ondoren run botoiari emanez, aukera daukate ikusteko sartu dituzten aginduak egokiak izan diren edo ez. Ez badira egokiak, robota alde batera erortzen da, eta egokiak baldin badira, txalotzen ditu, zoriontzen ditu, eta aurrera joateko aukera daukate hurrengo ariketara. Nago orain, 2. modulua azkenengo zatia bukatzen, jatzen horrelako bat. Gaizki. Horrelakoa jartzen zait, eta hori jartzen baldin badut, eta JavaScript hizkuntzarekin programatzen dago hemengo rebota. JavaScript zaila da? Bueno, hasieran agian pixkat kostatzen du, baina gero niretzat nahiko erraza da. Gauzaren bat eraiki nahi baldin badut robota bat, edo gauzak programatzeko, webgunak egiteko eta horrelako gauzak balioko dit. Hasieran, bai hasi ginela pentsamendu konputazionala, teknologia berriekin erlazionatutako edukiak eta modu ez estrukturatu batean aplikatzen, bai haur hezkuntzan eta bai lehen hezkuntzako lehenengo urtetan. Ikusten ari ginen gure ikasleak geroz eta teknologietan adituagoak edo teknologia geroz eta uztartuagoa zegoen gure gizartean, baina ikusten genuen alaber teknologia horien erabiltzaile zirela ikasleak eta ez sortzaile. Hor sartu zen pentsaera konputazionala hizkuntza berri bat, etorkizuneko hizkuntza, eta gure helburua da teknologi berri horietan erabiltzaile izatetik sortzaile izatera pasatzea. Programazioa gero eta indar gehiago hartzen ari du edozein esparrutan, eta nolabaiteko ezagutza bat izatea aldez aurretik, nik uste dut batez ere kanpora eta programazioa entzuten dugunean gu helduok ematen digulako ez baduzu inoiz egin atzerak pauso bat edo emateko gogoa, baina kasu honetan bereiek badute ezagutza hori, urtetan gainera garatu izan dutena eta inongo beldurrik ez dutela izango olako edozein erronkara aurre egiteko. Ari naiz 2. moduluan ere bai, eta horren egin behar dudana da torloju guztiak hartu, hemendik. Eta etorkizunean zer egin nahiko zenuke horrekin? Honekin bideo-jokuak eta horrelakoak programatzea. Ziketa fisikoarekin ere bai, asko gustatzen zait, baina nahiago nuke programatzen ibili. Zibersegurtasuna txikitatik lantzen da bai tutoren formazioarekin eta baita gurasoen formazioarekin ere. Gu badakigu 14 urte arte ikasleak sare sozialetan ezin direla harpidetu, baina ez da errealitate bat. Errealitatea da askoz ere lehenago
hasten direla sare sozialen erabileran. Orduan, bueno, pues, baditugu zenbait unitate didaktiko tratatzen dutenak ze gertatu dakioken ikasle bati, ez dakit zer egoeretan. Edo egoera desberdinak aztertuz, ze erantzun emango lioketen beraiek egoera horri. Eta aurre ebaluazio batetik abiatuz, gero unitate didaktikoa tratatzen dugu, eta ondorengo ebaluazioaren aldegaketarekin ikusten dugu, pues, bueno, pues, barneratu duten, ikusi duten zer dakar gailu horiek erabiltzea. Nago egiten laugarren moduloaren hasiera. Ikasolatik aterako zarenean, gauza bera ze nahiko zenuke hola pixkat berezia egin programazioan eta? Programazioan, enpresa bat daukat eta hori web horri bat egin. Edo bestela ere bai gustatzen zait asko bideojokoak eta igual hurrengo urteetan egiten dut bat, ezakit. Super Mario edo Link eta hori egitea, edo Zelda egitea. Gaur egungo gazteek ordenagailuan egiten duten edo zer gauza hartzeko lehenengo momentuan gustora hartzen dute. Baina egia da ondoren ere, nahiz eta zailtasunak izan, oso erantzun ona ematen ari direla eta gustora ibiltzen dira, gainera hori erronka moduan hartzen dute, beraz saiatu eta saiatu aritzen dira hor lortu arte. Guztiok ez dute aukera berdina, bakoitza ona da esparru batean eta igual programazioan beste esparrutan ona ez den ikasle bat edo hain erraztasuna ez duen ikasle batek primeran doakio. Orduan hori ere aukera hori izatea ikastolan bertan, ez kanpoan bilatu behar izateak positiboa dela uste dut ere. Txostena bukatzen, orain modula bukatu dalako. Jarri dut modulo bakoitzan zer eman dugun eta gero kapturak, kodigoak izateko eta gero aldatu izan izateko. Etorkizunean edo zientzialari edo programatzaile izan nahi dut, orduan, hau ongi etorriko zait. Robot batean edo bideojoku batean, baina bideojokuetan ez naiz asko ikusten. Izateko robotak bizitzan laguntzeko adibidez, izateko etxetik eta etxeko gauzak laguntzen egiteko edo garbitzeko edo horrela. Gaur egun gizartean esaten da badagoela nesken eta mutilen arteko arrakala zenbait esparrutan, adibidez matematiketan edo ingenieritzako karreretan edo ikasketetan. DBH laugarren maila bitarteko ikasleak ditugu eta egia esan hemen ez dela hori nabaritzen momentuz. Ez da mutil nahiago dutela pentsaera konputazionala, neskek ere oso gustora ibiltzen dira, matematikaretan ere, eta berez normalean, zientzietako ibilbidea hartzen dutenen artean, nesken unekoa altuagoa da. Gorputz heziketaren ikuspuntutik, badiodi topiko bat dela ez, baina Estatu Batuetako filmetan oinarrituta eta serietan badirudi teknologi berrietan aritzen den ikaslea edo gaztetxoa, beti gela baten sartua dagoela, prozesatutako janaria jaten eta jarduera fisikorik egin gabe. Hau oso hiri aktiboa da. Jarduera fisikoaren aldetik, denok egiten dute edo kirolen bat edo jarduera fisikoaren bat. Arriskua dela, bai, arriskua da, mobilaren erabileraren arriskua den bezala. Azkenean guk ezituko ditugu horren inguruan, jakinda zein den bakoitzaren esparrua eta bere heziketa integralean helburua jarrita.